Gaur, Jumboaren albuma kontatuko dugu. Horixe naiz ni, Jumbo dut izena. Boeing 747 bat naiz. Munduko hegazkinik handienetako bat. Eta bizkorrenetako bat naiz gainera. Autorik hoberenak baino askoz, ere lasterrago ibiltzen naiz. Nire ama hidrohegazkin kementsu bat zen, eta nire aita lastertasuneko txapeldun arrosko bat. Karibe itsasoaren gainean elkar ikusi zuten lehenengo aldian bertan maitemindu ziren elkarrekin. Hemen nago. Estrenaildiko egunean margotu berria. Bakarrik aireratu nintzen lehenengo aldian ikara batean nengoen, kabinatik hasi eta izatzeraino. Altuerak beldurtu egiten ninduen, eta beldur nintzen itsasora erortzeko. Ona nire lehenengo 89 bidaiarietako batzuk. Mototzak dituen neskak, Alizia du izena, eta ondoan duena bere anaia Pol da. 3 hilabete ditu, inoiz eraman dudan bidaiaririk gazteena. Itsasoaren gainetik hegan egitea gustatzen zitzaidan gehiena. Kolore urdina da gehien gustatzen zaidana, eta gustura ibiltzen nintzen izurdeak eta itsasontziak ikusten. Gutxien gustatzen zitzaidana, ekaitzetako tximistak eta trumoiak. Ura beldurra! Honako, hau ni naiz. Koskor batzuekin eta hegala puskatuta. Izoztuta zegoen pista batean irriztegin ondoren. 75 bidaiari neramatzan, baina batek ere ez zuen minik hartu. Eta 91 urteko agure batek ere, baina ilordea galdu zuen eta ikaragarria zerretu zen. Konponketa lekuan, erdoltzeraino aspertu nintzen. Hilabeteak eman zituzten begira eta begira. Eta ezin nindutela konpondu erabaki zuten azkenean. Zati-zati egitea ere aipatu zuten. Beste hegazkin batzuk konpontzeko erabili nahi zituzten nire piezak. Konpontzeko lantegian egin nituen, egun haietan beldur handiagoa izan nuen aireratu nintzen lehenengo aldian baino. Berriro itsasoko olaturik ez nuela ikusiko iruditzen zitzaidan. Azkenean, erabakia hartu zuten. Kolore bizi-biziz margotu eta jolas parke batean jarri ninduten. Orain jolas bat naiz, besteak bezala. Haurrak mendira igotzen den kolore askotako trenean etortzen zaizkit ikustera. Hemen nagoenez gero, ez dut ametsik egiten itsaso gainetik hegan egiteko. Badakizue zergatik? Egunero neska mutiko pila bat etortzen zaidalako. Eta hemendik itsasoa ikusten delako, urdin diziratsu zoragarri.
Gizakiok ibilgailuen bidez eroso eta bizkor mugitzen gara leku batetik bestera. Lur gainerako garraioak trena, metroa, autoa eta autobusoa dira, besteren artean. Hegazkina eta helikopteroa aire bidezko garraioak dira. Itsasontzia, oihalontzia eta txalupa ur gaineko garraioak dira. Salgai asko kamioiz, trenez eta edo itsasontziz eramaten dira leku batetik bestera. Horrela, garraio bideei esker iristen dira merkatura eta lantegietara animaliak, barazkiak, janari zoztuak, zura edo behar direnak. Garraioak asko aldatu dira, denbora joan ahala. Gurpila asmatu zenetik, espazio-kontziak asmatu ziren arte, era askotako garraioak izan dira. Abere baten indarraz zebiltzanak, gurdia, haizearen indarraz zebiltzanak, oihalontzia, baporea zebiltzanak, tren makinak eta abar. Hobe da, garraio bide kolektiboak erabiltzea, autobusa edo trena adibidez. Horrela, ingurumena gutxiago kutsatzen da. Eta ipuina bukatu da.